Egunon melokoton! Edo... Arratsaldeon, zorion! Bueno, eta ja, badaezpada... Gabon, emakume eta gizon! Zelan zaudete koskortxo? Eguraldi paregabea egiten du. Eta hori nire bihotza guzti salaitzen du. Nire logelako lehioan egon naiz 10 minututxo eguzkia hartzen. Eta energia guztia kargatu dut. Ui, ze gustora. Begiak itxi eta frogatu. Zelako kilikiliak azalean. Ongi da lagunok. Hasi zarete zuen ikertzailearen kuadernoarekin? Atzo, Gereziondoaren inguruan ikertu genuen. Eta beno, nik egindakoa utziko dizuet hemendik, bale? Baietz asmatu. Gure txantxangorri lagunari buruz gehiago jakiteko ikertuko dugu. Eta gure kuadernotxoa jarraitu. Ezin hobeto egingo duzuelakoan nago. Gaur, ipuin zoragarri bat dakar zuekin irakurtzeko. Lur du izena. Bagoaz ba. Guztiaren aurretik, dena ilun zegoenean, izarren argia ere urruna eta lausoa zenean, han, unibertsoko txoko txiki batean, ia inork erreparatzen ez ziola neskatila bat esnatzear zen. Ara eta ona egan biluzik zegoen hile adatz gorri eta luze batean ia guztiz bildurik. Orduan, inork zergatik ezekiela, zerbaitek esnatu zuen neskatila. Azkura sentitu zuen nonbait. Eta besoa mugituz, eskua, hatzak, leku hartara hurbildu zituen. Pizka bat gertuago, are hurbilago eta tak! Han azaldu zen lurra! Ai! Kili-kili egiten didazu! Esan zuen lurrak irribarrez. Ara! Barkatu! Bat-batean sentitu zaitut eta? Neskatoa harrituta zegoen, zeharo sekula ez baitzuen inorekin hitz egin. Baina han, bere begien aurrean, lurra ikusi zezakeen. Senti zezakeen. Neskatoa, oinak lurrean, esnatu berritan dantzan hasi zen momentua gozatu asmotan. Hasieran, motel eta baldar. Gero, harin eta lirain eta gero ausart eta gogor. Hankak lurraren kontra kolpatzen hasi zen, honekin batera dantzatuz. Hain gogor kolpatu zituen hankak lurrean kontra, hain azkar eta hain sarri, han bat-batean, zast! Sua! Azaldu zen. Biba, biba! Esan zuten txinparta txikiek neskatoaren hankazpitik saltoka. Biba, biba! Biba eta dantza! Neskatila ilegorriak bizi-bizi jarraitu zuen dantzan, bere lagunen berrien
animoek bultzatuta. Burua batera eta bestera. Ilea datza bere baitan baino sentitzen ez zuen melodia hark gidatuta mugitzen zuela. Hain leun, hain arin, hain sotil mugitzen zuen, han, derrepente, ufa! Airea agertu zen. Ufa! Uala! Esan zuen aireak neskatilaren inguruan jirabiraka. Gogo handiz jarraitu zuen orduan neskatoak dantzan. Zituen azken indarrak ere aitzeraino. Hain egin zuen dantza luzaro, hain gogoz eta hain zuar, bere begien izkinatxotik ateratako zorion malkoak azaletik botatako izerdiaz batu eta han, ustekabean, glup, ura azaldu zen. Hornoa! Eman zuen abizu, urak sudurrean behera txirrist egin eta lurrera erortzear zela. Neskatila aituta zegoen zeharo, leher eginda, nekatuta, eta hala, inori ezer esan gabe, bere lagun berriekin batera, bolatxo bat eginda, loak hartu zuen berriz. Horrela, sortu zuen lurra, ama lurrak. Uala! Gure ama lurra maitea. Orain lagunok, bagoaz familia guztiarekin karaokea abestera. Bueno, abestera eta dantzatzera. Ipurditxoak mugitzera. Musika maestro! Bihar arte lagunok! Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Oso kanta egin azu, Benitoren Maria so. Znegarken txuri zaude eta malkoak, zure koloreak entzen dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, futzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan.
Feliz, feliz bihar berriz egongo dela Txampainapur batekin Diru gabe baina nizarrak gurekin daude Piano baten soinuan Lauteiatu gainean ilargia erdian Eta zu gorutz beira Zure keia eskuetan futzara batekin Nere ana etorriko da Ta berriz izango gara Zoriontzu edo zein herriko haizetan Lauteiatu gainean ilargia erdian Eta zu gorutz beira Zure keia eskuetan futzara batekin